150 urte. 150 udaberri. 150 da. 150 udazken. Eta 150 negu. Zenbat sagasti, sagar eta sagardo. Familia bat, bi baserri, eta 4 belaunaldiren dizdira, 5. begira. Holaxe, gurekin beti ondo portatu da eta... Ni nera itazanakin da bere zertua zagartua erro bientzakatela, Jeronimo bera itakin, Jose Miguel aitakin da harremana haundila genuen behakin, da orduziotik anoain zenbat urte dela, pila bat. Persona bat, zeinek ze behiratu iteun, ze iteun, zei gustatu zaion, jarpegiagatik gustatu zaion, ze karakteristikak izan ez azkenera jak eta hortatik. Oizte broma, oizte broma, eta ikusten ditaina segitan dutela, eta gaina ikusi itzen dite semioke martxa bat dutela. Bare hor dago, eta horrek indarre harra daka, eta bere semei launtzeko mohun, aberre egila dan, eta beste 150 urte segitzeuen. Bideo txiki bat aski izan da, sentipenak giratzeko. Batzuk ez dute zailtasunikan, mingainari tiratzeko. Urterik urte pasatakoa. Zoilua eta zoilua, errazoia eta txalaka, ningo txalaka gaztia.